Nola da zuen izenak? Beatriz, Paula, Oiarne. Bueno, ze bat urte dazkazute? 11, 9, 7. Eta nungo zaete, hemen, hemengoak? Bai, trintxerpeko. Trintxerpekoak? Dano, zuk ere bai, Paula? Pizka. Pizka. San Pedrokoa, trintxerpekoa orduan. Bueno, claro, zorionak, lehiaketa ere bastagatik. Azaldu pizka bat, nola dan zuen marrazkiak? Nirea jartzen du inauteriak, gero horrela jartzen du trintxerpe, eta 2008 eta 2008ko 2-0ekin aurpegi bat, eta gero kareta bat. Eta zuenean? Eta nire ginde bi paiazo, handia egiten horrela eta txikia begiratzen. Nola horrela? Zer da hola itea? Pelota batzuekin. Eta zergatik, kan? Paiazo bat handia eta beste txikiagoa? Ba, txikia zegoen ikusten eta handia egiten. Ni paiazo handi bat globoarekin.